Lehenengo, elkar ezagutzeko, adibidez. Ez izenen bat badaukazu? Bai, asko. Bueno, lurtxo, lurrin, lurrikara, txakolur, azkenekua txakolur. Txakolin asko gustatzen zait, eta ja, bai, patentat inberretela txakolin esan di. Eta gaina, ama bitxi bezala ni joa bai leku batera, osea, nik uste, ja, pixkat biratu berrakatela, alkoholismo puntu hori. Alkolaren apologiarik egin gabe. Bai. Vale? Bai. Deitu diezazuket txakolur hemendik aurrera? Ez, nahiago dut lurrikara deitzi. Lurrikara? Bai. Vale, zuekin lurrikara. Vale, bueno, zu konkisen aurkezlea zara, probak eta saltzen dituzue, zuk eta Patxi Alonsok, baina zure kasuan adibidez, mai joko baten arauak azaltzen dizkizutenean, harrapatze dituzu lehenengoan edo ja behin hasita? Ez que nik uste kontatzen ditunan baitan da hola asuntoa. Vale. Osea, nik uste kontatzen bakoitzak ez dakela nivel asko kontatzeko garaian, eta ez dutela harrapatzen horregatik. Ba, ni gauza bat, esago izut konkisen lehenengoan ez ditut harrapatzen, Osea, a ber, egia tontara izela. Maila xarrakatez, nahi izati ez puntutaino kontau berdeten, eta hoxeitet, gero ja mobidak hortik etortzea. Vale, ondo egiten duzu, tonta ni naiz. Vale. Egia da, egia da. Eta, ez hor da otruko hor dia. Bai, askotan, jokua asko izaten dira, betiko jokuak, edizio guztietan egiten dira, kesi tronkoala bestea, baina askotan, igual, prober dira arte ez ditut ondo ulertzen, osea, benetan. Normala da, eske nahi taiten dugu. Vale, hor geratzeko. Kirolaria zara, eskubaloi jokalari hoia eta harri jasotzailea ere bai. Saiatu, inaiz. Bueno, bai. Bueno, eskualoien gehiago, baina harrian urte eta erdi bakarrekin dut. Jesus, eta hori zenbate urte ematen dira saiatzen ba? Gehiago, izateko, izena hori ukitzeko, gehiago, nik uste. Zein da saiatzeko paremoa? Ez dakit, saiatu gero, harri jasotzaile bat izateko, jo, nik uste gehiago izan beharko nukela. Batez ere bestien mailara ailatzeko. Bai? Bai, ostras, ezken ni hasi nitzanen beste batzu bazeuden maila batzuena, eta errespetuakin begiratzen jozu, esatezu, ni maila horta ailatzako, nahi zailauko, baina bueno, igual bai, ez, baina ni banekin ez, azkenean beste korpuzkin mota bada, beste indar mota bada, eta esatezu, bueno, antza gehien hartzeten bitarten, ni gustoa, erreferentzitzat hartzeituzu, ez dakit, ni eskualien jolastu izan bezala, nire jokalari gustokonak ekiztian, behaien antzaukin nahizu, posterra ukitzezu etxian, eta hola. Bai, Bai, harri jasotzaekin ez gertatu, ez da aliatu puntu hortaino, baina, bueno. Vale. Eta zemat pixu altxatzera heldu zara? Bueno, ni gutxi esango izut, eta gero referentzia tengo izut. Ni gehien altxatu dena 106. Vale? Gutxi. Vale, baina erabiltzen dira rektangularrak pixu gehien altxatzeko, eta nik taldean nekan eska bat, justo rekorra intzuna edade aldetikan, uste eta 15 urte bete baino bostegun lehenago, altzazun onda 25 harria. Zer nahi dut? Bueno, 25 kilo gehiago, txalo bat, 106 kilo gehiago, berak ere bai. Ni saiatu nintzen harria jasotzen, gizasola tarren etxean. Ui, eske familia hipotentia da hori, rikirola, maian, bai. 30 kilo jaso nituen. Baina, zer nahi zua, normala. Txalo bat ere bai, bale? Txalo bat. A ver, nik 30 kilo pixatze ditut, más o menos, oza diot, ondo dago, ez? Bai, ondo dago. Eta horreneko gune izateko ondo dago, ezkendu merituik. Egia da, urrengo gunean kriston sorbaldako mina neukala, eta hori galdetura inizun, kasu hontan lesioak eta nola eramaten dira? Bueno, nik harria jasotzen lesio pare bakarra ukietola orokorren izan dela hernia lepon, eta jazta, bueno, desgaztia dazkat, orduan hori seituan jartzen zait aski. Orduan ja utzi nun, bere momentuan, eta ja beste perspektibatetik behiraudet, eskualoian okerro, baina bueno, hori ja bakoitzak. Eta egunero entrenatzen duzu? Bai, iten dut crossfit egokitua. Hori zer da? Crossfita entrenatzen du jendiak, eta nik ite egokitu, nire desgaitasunen arabera. Bale, ojo. Bale. Eta baduzu Iker Bizenz, Inigo Bizenz izan genuen aurreko saiotako batean, eta galetu nion ia egiten duen ez osasutsua den zerbait. Edo zer izan daiteke. Eta berak aipatu zigun doneteak jatea. Oso presisoa hori. Zuk baduzu hola zerbait ez osasutsua. Gauza asko jateitu tolakoak. Baina jan, edan, jarreraren bat. Asko. Konta. Hori jakin nahi du jendeak. Ja, bai. Jaber, beste gabe, osea. Txakolina. Bai, bueno, horrek deribatzen ditu gauzak. Ez, baina txakolina gabe bai gauzak indaitezke. Hombre. Bai. Claro. Bueno.
Eske Doneteak esan zuen berak eta oso prezisoa da, hori, de repente, osea. Bai, bueno, Doneteak nik uste suabe esantzula, esantzun, bueno, zebotakoet, eta, bueno, galetuko jot. Gauza okerragoak egiten ditu berak? Bueno, nik uste denek, Bai, egia da, bai. Nik uste baiet. Bai. Vale, orain konkizeragoaz, konkizaz arituko gara. Zer ikusi dauka konkizak kirolarekin, zehazki? Bueno, argi dago, ez, baina diot. Bera, danekin nintzen dira naizen sartuko ala, eta bastante suizida da, egia esan. Spoilerik, ez, tia? Barkatu. Ez, lasai, ez da pasatzen. Joder. Lasai. Asi berria naizotan. Nire bai. Ez, kirolakin, probak, bastante arriskatu diala, baina bestela ikustean da gainontzeko guztia zer dan. Superviventzia, bizikidetza, reality bat, Bai, kanibalismora ez jutea, eta holako gauzak. Bai, egia da, jendeak oso gaixi pasatzen du. Oso gaixi. Aurretik ikusten zenuen konkiza, aurkeztu aurretik? Ez. Bueno, egia esangoet. Ez, eta bikotei bat eukinon, astelenetan bere etxean hori ikusten zala, eta orduan hori ikusten hasi nintzen, baina bestela ez nire etxean debekatuta zion. Debekatuta? Orduan imaginatu, aita esan nionen proposamena zein izan zara. Ostras, txalo, bero bat. Bueno, nindun etxetik bota, aitak, behintzat. Ja. Baina, bai, horra zerrepare bat eukien itun, bueno, beak nerekin batez ere, ani belarri jetxita egun osoa, baina... Baina zergatik? Baitzailako gustatzen. Arrazoi konkreturen batengatik edo... Programa motagatik. Reality badelako? Bai. Hau orduan ere ez du ikusiko? Hau ikusiko du, bat euskeraz delako. Vale, musu bat bidaliko diogu zure aitari ere bai, musu bat, Lurre Rekondoren aitari. Aurkezen zabiltza, baina parte hartuko zenuke programan? Bira, juna aurretik bai. Batez ere, jende ezautzeztezun jendeakin elkarbizitza dakasulako, proba desberdinak probatzituzulako, eta gero zaudelako leku baten, eta testu inguru baten, bestela bizitzan ezen nun biziko. Baina gero junitzen da, nide koña. Que pereza. Ez, nide koña. Horratzetik andana ikustea, eta ni jarto. Pena bat eizu ella partaidek, bai. Sinatzen duzue konfidenzialtasun... Bai. Vale. Baina, bueno, nahi du nahi du. Sekula pasada, sekula hautsi da tratu hori? Bueno, bai. Osea, nik adibidez lehengo urten izan zan. Ke asko dago? Ez izan dut. Ez. Lehengo urten izan zan, Twitterren adibidez programazia horretik ja batek partaideo irresentido batek idatzi zuen talde baten zenbat pertsona jungo zian, eta hoien izenak, eta bar. Eta bueno, aparte programa behin grabatzen denen, normalen jende asko dakia zenek irabazidun batez ere, programan bertan ibili dianak, ez da gehilako isilik. Azkenan informazioa manejatzea botere bada. Ja. Eta jendeak hori manejatzea, ezin du. Esan inberdizu, kontatu inberdizu, informazio hori dauke, eta gaina konkizen, jendeak ikuste duenen galdetu iten dizula, zenek iraziz eta pare bat txakolineat dituzunen nibezela,